Durangoko azoka ate joka dugu, bihar hasiko da eta aurten ere uzta oparoa izanen da Ipar Euskal Herritik. Xehetasunak berehala emango dizkizuegu zenbait idazle eta musikariekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, bihar hasiko den Durangoko azoka aipatzeaz gain, gaurko saioan atzoko euskararen nazioarteko egunakari izandako elkarretaratze eta ekintza bat ere aipagai izango dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Euskararen nazioarteko egunakari euskarari trufarik ez lemapean elkarretaratzea egin dute Baionan Euskal Konfederazioak deituta. Egunerokotasunean euskararen erabilpena bermatu ahal izateko urte osoan lana egin behar dela gora ekarri dute eta horretarako neurri zehatzak hartzea ezinbestekotzat jo dute. EPEk berak aurkeztutako perspektibak hots hemendik 2050erat populakuntzaren 150 euskaldun izaitea ez baita lortuko, ez bada baliabide lortzen, eta biztanena egunero euskararen alde ari diren euskalgintzako eragileak baldintza txarretan ari baitira. Egunero ari dira euskararen transmisioan, irakaskuntzan, eta gaur abenduaren 3an, hainbat tokitan ere, hainbat eskolatan, hainbat asaldizentrotan, orzentegitan eta abar, langileak mobilizatu dira, egoera hori xeratzeko eta adierazteko hauek ere balditza duinetan lan egin nahi dutela. Elkarretaratzea euskararen erakunde publikoaren aurrean iraganda, bere biltzar nagusia iragan baino egun gutxi batzuk lehenago. Hitzordu hori funtseskoa izango da erakundearen geroa definitzeko bertan aurrekontua bozkatuko baitute. Elkarretaratzean nabarmendu dute aurrekontu hori euskarak behar duenaren einekoa izan behar dela. Elementurik ez dugu, baina guk ikusten duguna da negoziaketa duela 2 urte abiatu dira. Anartean beraz negoziaketa eramaiteko ardura duen lehendakaria bi desberdin izan dira, eta izan lehendakari batekin edo bestarekin ikusi duguna da 2 urtez instituzioek ez dutela lortu elkarrerostea aurrekontua. Beraz, bai maleruski, badugu ez ezkor izaiteko arrazoinak, eta ara ere ez da esperantza galdu behar, eta horregaitik bilduak gare hemen. Elkarretaratzearen ondotik, Euskal Herrian Euskaraz taldeak ekintza burutu zuen Baionako Euskal Museoan, hilabete hauetan bertan ikusgai dagoen Bernat Etxepareren Linguae Baskonun Primitea liburua Euskal Herrian gera dadila aldarrikatzeko. Pentsatzen dugu Euskal Herrian, badirela baldintzak liburu hori hemen egoteko, eta baita ere, hainbat denboraz ilunpean atxiki behar balin bada artxibategi bat Baionan bertan, Euskal Herriak baitu segurazki behar diren infrastrukturak halako liburu bat Euskal Herrian egoteko. Euskal Museoko zuzendariak errandu, ekintzaileen eskakizuna Frantziako liburutegi nazionalari helaraziko diola. Durangoko azokaren 60. edizioa ortziraletik astelena arte, 1000 berrikuntza baino gehiago eta aurten ere, Ipar Euskal Herriko 61 obra, bideo-joko bat, 14 diska eta 53 liburu, horien artean Gure kare bihotzak. Hori da, ene azken poema bilduma, elebiduna, Kilika argitaletxean publikatu dudana, Gure kare bihotzak. Da poema sail lurpekoa, telurikoa, humanitatearen historio luze hortan idatzia dena, isturitzeko eta otsozoraiko harpeetan 2 urtez, 2 hilabetez gida izan naizen bitartea. Eskuararen gune nagusi bezala nik gehiago beti izan ditu dut, eta hori urte buga edera da, jarraipenarena, ez da erraz luzara hola irautea, baina uste dut Euskal Herrian bat dugula batasun eta bat Euskararen alde, eta Euskararen indartzeko, eta Euskararen indarra behintzat nagusi ikusteko, ez baita beti hola. 1, 2, 3... Eta idazlean ondoan beti bezala Durangoko azokan kantariak eta musikariak ere. Nire lehen Durangoko azoka izanen da, eta nire lehen diskoa da ere bai, beraz oso pozten naiz orkestea Eklor diskoa, nire lehen diskoa, Ninia bezala, eta lagun bat egun osoa izanen naiz Bagabigaren txandan. Nire publikoari partekatzea eta oso konde naiz. Estua da pop rock.
sortzaile bezala biziki garantzitsua da guretzat eskual kultura hori partekatzea besteekin, jende berrien ezagutzea, eta bai, oso lan interesgarria da elkarratxe maitea han. Beraz, xantza dugu hortan parte hartzea, beraz, bai, oso kontent. Durangoko azokan, Ipar Euskal Herriko mota guzietako lanak aurten ere horien artean, herri urratsen 20 kantu biltzen dituen binilo berezia eta mugatua, salgai, 1000 ale bertzerik ez. Ez dakit ze hostiaren, soilik dakit nirekin geldituz, gero tarte batez, monotoniari egingo diogula jake mate. Zu ere, ez zaude ziur, zertarako zauden hemen. Roller derbia 70ko hamarkadan sortu zen Estatu Batuetan, pixkat mugimendu punk edo feministatik, eta gaur egun arte asko aldatu dira batez ere arauak eta bar. Arau asko dago kirol bortitza delako, baina arau asko dago jokalarien babesa bermatzeko. Norbait blokeatzen duzun momentutik bortizkeri puntu bat badago, baina azaldu behar da oso kirol integratzailea dela, bortizkeria eta modioa dagoela esan genezake. Azken finean oso giro ona egoten da jokalarien artean, talde batekoekin eta bestekoekin. Normalean giroa positiboa da, naiz eta golpe asko egon, edo norbait lurrera botatzen duzun, legalki norbait lurrera bota dezakezu, violentzia dago fisikoki, baina gero jarrera aldetik oso kirol polita da eta oso positiboa. Roller derbia jokatzen da pista obalatu batean. 5 jokalari daude talde bakoitzeko. 5 jokalari horietatik bat deitzen da jammer, ingelesez. Termino ingelesak erabiltzen dira orokorrean neutroak direlako batez ere. Eta jammer horrek egin behar duena da, bueltak eman, jammer pertsona hori talde bakoitzeko bat bana dago. Jokatzen da 2 minutuko jametan. 2 minututan bueltak ematen ditu jammer horrek, beste taldeko 4 blokeatzaileak blokeatu behar dute pertsona horrek pasa ez dezan eta puntuak markatu ez ditzan, eta beste taldeko pertsonak pasatzen dituen oro puntu bat markatzen du pertsona bakoitzeko. Beraz, kontrako taldeko 4 pertsona pasatzen dituenean 4 puntu irabazten ditu. Eta goligarik guk antolatzen ditugu lagunarteko partidak. Hilabetean behin saiatzen gara bat antolatzen. Edo txapelketetan parte hartzen dugu. Normalean gure sare sozialetan komunikatzen ditugu partiduak, jendean etortzera animatzen dugu, azkenean ezberdina den zerbait delako, astebura pasatzeko aukera ezberdin batez delako, ez? Ez ohiko kirola eta asteburuaz gozatzeko aukera eta kirolaren mailakoa baita kirolari zein epaileek beraien elastiko edo t-shirtean erabiltzen dituzten izenak. Normalean izan daiteke zure ezaugarri oso berezi batekin hitz joko bat egitea, jatorria oso ezberdina izan daiteke. Kirol oraindik txikia, baina Euskal Herrian jada badira hainbat klub, gehienak Lapurdin, 2 Baionan eta bat Angelun, Kote Baz klub hau hain justu, eta bana Nafarroan, Gasteizen, Donostian eta Bilbon. Konfiantza asko ere eman dit nire buruan, oso estua sentitzen zara, ez bakarrik zure taldean, beste taldeekin, txapelketetan, benetan giro oso polita dago. Probatu nahi duenak normalean egiten ditu ate irekiak irai aldera, alere norbaitek interesa baldin badu gurekin jarri daiteke harremanetan eta beti gaude irekiak jendea jasotzera. Kirol gogorreta ezberdina, maitasuna eta inklusioa ardatz dituena, ikusle eta partaide modura deskubritzeko parada beraz, Angelu eta Baionan. Gaizki pasa ote dudan, gaizki gehiegi da tira. Euskararen nazioarteko egunakari Euskal Elkargoak bertsolarien arteko topaketa ederra antolatu zuen bar da. Alaia Martin, Miren Artetxen ere Ibarzabal eta Amets Arzaiuz saritu ziren bertsotan Baionan. Ikusentzuleok nere Ibarzabal eta Amets Arzaiuz puntutan aritutako unearekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bien arte! Eta ni aekatik atera nazala. Baina uste dut kuota ordaindua dala.
Sufritzen ari naiz tozoa bezala. Guk daukagun erronka ez da ez makala, 40.000 hiztun behar dira gainera. Joan beharko du aurrak egitera. Banik ez dut beteko hortako papera. Galdetzen du aeka Tinder bat otera. Lehen hortarako ere omen zuen balio. Orain krisiak ere gogor jomen dio. Pena da ez dugula hartzen hain serio. Alperrik betetzeko 11 folio. Baina komunitate baten parte gara. Bai zinez gauze berra da gure euskara. Urren afari baten bildu behar bada. Ta orain frantsesera pasako algara. Ni hasiko naiz eta nahi baduzu segi. Bakarrik esango dut frantsesez monxeri. Ikusi zaitut erreskasi gerresegi. Baunena kantatu dut da hobe eseri.